LEAD da akronimo bat, Learn, Innovate, Teach Each Other, biltzen ditu 3 kontzeptu nagusiak, ikasi, berriztu eta elkarrekin ikasi. Pentsatzen dugulako gaur egun hori dela bidea, ikaskuntza kolaboratiboa eta desberdinen arteko ikaskuntza. Onlineen izango ditu eduki horien garapena modu baten, baina presentziala ere izango da dakagun formazioa. Eta presentzialitate hori workshopen bidez edo adituen hitzen bidez garatuko lituzke ikasleak. Guretzako ikaskuntza esperientziala izatea izango da ardatzetako bat eta gainera modu kolaboratiboan. Masterrean bidai lagun badaukagu, Team Labs, Madrileko laborategi, ikaskuntza radikalaren laborategi bat. Beraz, masterra izango da bitokitan, Madrilen eta Bilbon. Bestalde batetik, erakundeetan talentuaren garapenarekin eta bizialdi osoan ikasketarekin eta kudeaketarekin lotutako beharrei erantzun nahi diogu. Master berria da eta gainera formetan ere berrikuntza ekarri nahi du. Ez da bakarrik eduki bat, eduki hori beti lotuko da ikasle bakoitzak garatu nahi duen proiektuarekin eta hor badau eduki tematiko desberdinak bakoitzak aukeratzeko bere proiektuarekin bat datorrena. Guk horri Lego eredua deitzen diogu. Beraz, masterrak, master guztiek moduan espezializatu egingo du, baina espezializazio pertsonalizatua izango da. Da bidai bat transformazioaren mundura. Eta pentsatzen dugu jendea trebatuko dela proiektuen diseinuetan martxan jartzen eta ebaluatzen behar horiek dituzten kolektiboei begira.